Bueno, ikastoletatik, gatazkailetatik eta mundu hortatik eta gauza asko eta proiektu asko eta mugimendua pilpilean zegoen gure mundua, bai ideietan eta baita ekintzetan ere bai. Gauza asko egiten genituen. Eta Elorrioko ikastola sortua zen urte, hor fabrika bateko kooperatibaren inguruan zegoen, Funkorren ondamendiaren ostian, hor eskola bat sortu zen, Funkorreko eskola bihurtu egin zen, eta azkenean erosi zuten edifizio bat, Marianistei, hemengo Marianistak zuzkatenan, eta kooperatiba izan, gurasoen kooperatiba, eta irakasle batzuk joan ziren lan itera, eta oso jende ona joan zen ara. Baziren batzuk oso irakasle netzako asko zekitenak. Irakaskuntzak pentsamentu bat, baina Javi Santamaria da, Imanol Gaztantxo ere bai, Imanol Gaztañaga, Josune Munitxa, Miren ez horretara abasolorekin eskoltarrakoena, pena motun duzta, ere egizena ez gogoratzen etxerta. Miren... Felisa ere bai, Felisa. Eta Bego bat Bilbokoa. Bego Bilbokoa, Bego López, ez, Bego García. Hoi bintzat baziren, gero beste batzuk, Margareta, Santi, Mertxe, Ondarrukua. Imanol Gaztañaga. Imanol Gaztañagaren emaztea, baina Mertxe abizena. Mirenak ezagutu ditu. Kontua da, baina horiek Mertxeta ondio ez zegoen. Ni urte horretan Arantza Santa Maria zegoen, Arantza Santa Mariak koordinazioa utzi eskondu zan Durangon eta ara joan zan. Eta ni eskondu nintzen urtean, 2 urte koordinatzaile egin ondoren eskondu nintzen, eta Durangora bizizatera joan nintzen. Durango bizi nintzen, baina nire etxera, etxe propioa izatera. Eta deitu zidaten Elorriotik, prest nengoen ikastola lan egiteko. Ikastola legalizatu gabe zegoen. Oso zintzil zegoen dana. Tituluak behar zituzten. Nik orduraten ere titulua Santurtzik ikastolan utzitan neuken. Olako zen kontu, ez da? Trampak egiten ziren alda moduan, ikastolak legalizatzeko eta legalizatu arte titulurik gabeko jende asko zegoen lanian. Adibidez, aurreskolan zeuden guztiak, Josun eta hogedanak ezaukaten titulurik. Titulua behar zela eta Manu Igartiburuk eraman nindun ikastolako buru zen baten gana, Juanjo Pujana baten gana. Juanjo Pujana nik ezagutzen gana, da galdetu zidan nintzen, ez dakiz zer, eta marxista nintzelakoan, bazekien marxista grazia ematen zidan orduan ere zerik, Marx irakurri gabe nukan, bakarrik manifesto komunista nekoan irakurtzen gaina. Orduan, galdetu zidan abezeintzuk ziren ikastolari buruzko. Eta, nik ikastolari buruz pentsatzen nuen eta asko pentsatuan neukan gainera, ze, 2 urtetan erdian nengoen, eta esan zuen, gure distantzia o gure aldeak aparte utzita, importante hau azala, alkarrekin geunkan guztia, eta alkarrekin ikastolak aurrera eta atzea, eta beste... Juanjo Pujanak. Eta hor, hasi nintzen lanean ikastolan. Ikastolan 6 urtetan egon nintzen. 6 urtetan, 73 ikasturte hortatik, 18 meretzira. 3 lau bost, 6 urte. Franco hildagero, urte horretan, azten dira, ikastola hortan oso talde hona ginen, Eta nik uste oso gauza interesgarri asko ginen itxula. Ideia asko genituen, pedagogiaz eztabaidatzen genuen, gure dana kobratzen genuen gauza bera, titulo duna, titulo ez, gure akordioa zan hori, dano bardin, eta militantzia pedagogiko sendoa genuen.
nik esango nuke egiten genituen gauza asko eta asko oraindik ere ikastola askotan beharko liatekeela egin.